Ehunka lagun bildu dira asteburuan Sopelanera Zarautzen, azken egunotan bi herri horietan izandako eraso matxistak salatzeko. Zarautzen 18 urteko gaztea espetxeratu dute, 16 urteko neska bat bortxatzea egotzita. Sopelan berriz, 21 urteko mutil bat atxilotu dute, 19 urteko neska batek salatutako sexu erasoarekin lotuta. Sopelako atxilotua aske geratu da epailearen aurretik igaro ondoren. Biak ala biak eraso larritzat jo ditu mugimendu feministak eta halakoen aurrean autodefentsarekin erantzuteko deia egin du. Horiek ala elkarretaratzeak egin dituzte Sopelako eta Zarauzko udaletxeen aurrean gertatutakoa gaitzesteko. 100 lagunek egin dute bat salaketarekin. Zarauzko kasuan elkarretaratzearen aldi berean Hondartzako eskubaloi txapelketan geldialdia egin eta unea baliatu dute erasoa salatu eta biktimari babesa adierazteko. Denon ardura da eraso hauei aurre egin eta tinko salatzea. Eta guk hemendik ere gure salaketa tinkoa adierazi nahi dugu. Eta gure babesa eman erasoa jasan duen neskari. Bereziki emakume gazteongan jarri nahi dugu atentzioa. Eta esan ez gaituztela isilduko, beldurtuko. Gurea ere baden espazioa aldarrikatzen jarraituko dugula. Eta horren eredu dugu hemen garatzen ari garen ekimena eta giro sanoa. Mila esker denoi eta ez ezagunaztu denon esku dela horrelakorik ez errepikatzea. Ez da. Horrez gain, instituzioei ere deia egin diete, inbertsio gehiago egin dezaten, eta udalek euren aldetik elkartasuna helarazi diete bi emakumeei eta deia egin diete herritarrei arbuia ditzatela eraso sexisten konplizitate keinu guztiak.